Bermeoko portuan, irudietan ikusten duzuen moduan, aurten ere denetarik irten da itsasondotik. Eta Bermeoko Izaro Sub Urpeko taldeak antolatuta, itsasondakinak garbitu dituzte urpekariek. Eta sarritan, geu konturatu barik, zer nolako hondakinak jaurtitzen ditugun argi geratu da. Umentzako jolasak, material didaktikoa eta sorpresa ugari izan dira gainera, bat metro bi naturagaitik jardueraren barne kokatzen da ekimen hau, eta azaroan ere gogoratu beste garbiketa bat egin zela. Izaro subtaldeak eta Bermeoko udalak eta beste hainbeste elkarte eta laguntzaile izan dira portuan ekimen honetan.